Funtsezkoa da Zarauzko Arraun Elkarteak urte hona eduki duelako, Zarauzko udalak nahi dioin ongi etorri edo harrera antzeko bat, eta denboraldian zehar iraztako ikurriak eta erakusgai jarri. Denboraldian zehar iraztako bandera guztiekin, senior mailan 10 bandera irabazi dira, baina gazte mailatan ere beste 4 ere irabazi dira. Orduan, aspaldiko urteetan Zarautzen 14 bandera etzian irabazi urte batian, eta ingo dana izango 14 bandera horiekin musika plazan hasi, eta kale jirantzeko bat herriko kaletan zehar udaletxea iritsi arte. Geroan, udalekoek harrera tingo digute, pleno aretu. Balko irateako gea bandera guztikin, astinduko ditugu, eta ondoren zintzili jarriko ditugu asteburuan zehar, Zarauzko herritar guztiak eta bizitan etortzean jende guztiak ikusgai izan ditzaten, eta hori pixkat ikusteko urte ona izan dela, eta lana ondo eta eskigu. Hurrengo urteago asmoa da, hasieratean aurten igoera lortu dugu, liga irabaztearekin, igoera hortan taldiai eutxitzeko itxura guztia dakau, eta gazte mailatan ere emaitza ona lortu dituzten gazte horiek gurekin hasiko jarraunian, eta trenerua itxura hor noien, da ia lehenengo mailan ere txukun ibiltzegean.